batzuk udal honetan ja ari gera, gai hauek tratatzen, besteen artean badibidez isuna jarri ordez, naturarekiko konportamendu txarrak dituzten pertsonekin isuna jarri ordez, komunidadeari edo gizarteari beraien lanak eskaintzea edo hobekuntzak eskaintzea, horretan lanean gabiltza, eta beste hainbat ere. Nik uste dut oso interesantea zela ideien artean, aipatu ez duten bat, adibidez ibaiak eta errekak garbitu eta gero bazkariren bat egitea guztiok batera. Hori oso interesantea iruditu zait, beste asko bezala. Faiatu den gauza bakarra gaurko egunean bakarra izan da sonorizazio, megafonia, mikrofonoen atal hori. Ez zaitezke preokupatu, zeti hemen denbora labur batean, hau aldatzeko asmoa badugu ere, eta hurrengoan etortzen zehaztenean, ez zehazte ibili barto tiratzen, erortzen eta lasai hori gure ardura da, gure kulpa da, baina hurrengorako ja konpuntuko dugu, baina zorionak, lan oso nahi zuten, baita ere jakinaraztea, udal honek, badauzkal ere beste asmo batzuk ere, Lauaizeta parkearen inguruan, eta Ainape parkearen inguruan, parke hauek mantentzeko asmoarekin eta hobetzeko asmoarekin, baina guzti hori dena den hurrengo udal batza edo egiten dugunean aurkeztuko dizuegu eta erantzungo ditugu zuen eskaera guztiak. Baina benetan zorionak lan oso txukurean bezuten. Aurrengora arte.